Oñatira etorri gara gaurkoan be, Etxaburu baserrira zehazki, hemen oin urte batzuk oihuak ekarri zituen, eta gaur egun merkatura eruatitue oihuak jartituen arrautzak, baina Maider Markuletakin baserriko kide batekin indu hitzordua, eta beak azalduko dozku hobeto zer dan iten dagoena, noiztik iten dagoen, eta urtxo bate historia dana kontatuko dozku. Guazen! Etxaburu baserritxan gauz, Maider Markuletakin. Kaixo, Maider. Kaixo, bai. Oihua dakotzu zue baserritxan, baina ez dakit noiz ekarri zeben, noizti dakotzu den ohi horreik. Bai, guk betienek euk izan du oihuak baserritxan, baina bendala 2 urte arte edo kaixo batan euk izan du, eta momentu baten erabaki egin, zeurai be kanpoan leku bat ikia, eta zela izan eukitia. Eta helburu mora jarri du oihuari alik eta bizikalidade honena bermaketia, eta gero irak be ordian alik eta arrautza osasuntsuenak edo kalidade honenekoak ekoiztia ez, guretako. Zeratik ekarri zeben oihuak, azkenean zue baserritxan bizitzai, ez dut dorre baserri munduari indartxo hori emuteko, ez? Bai, betian nik gure izan du inguru nire jarraipen baten mutia, ze ikusten du orokorrian baserritxa indarra galtzen da biela. Eta seginan inguruko jentei arrautzak eskainketan, familiakoari, lagunei, ezagunei, eta ondo urteten ebilen, eta esan gen baseatik ez herri mailan aukera zabaldu ez, hortik aurre ikusi gen bai daia hona izan lekela. Telebista bestaldeko jentiak ez du ikusten ondio, baina guia hor urrine ikusten du oihuak, ez dakit gaur egun zenbat dakotzuen, ekarri zebenean zenbatekin hasi zinen, eta ze bilakaera izan dau. Hasi ginen dozena ingurukin, baina hori hasi ginen gehiago ekarten, eta kopuru zehatza ez dakut. Asko dakut, ez dakut kopuru zehatza, ze gaina oihuak hartzen dozun momentutik urte betera edola, más o menos, arrautzak itxea izten xaue, eta gero barrixak ekartzen du niame, barrixari 3-4 hilabete kosta gexako arrautzak egiten hastia, eta azkenean da ezinu etara kalkuluak. Pentsaien dut, karri zeben egun hartatik edo gona aldatu inanez kopurua, zegoen lankarga hori be handitu ingo zala, ez da pentsaien dut exigenti izango dela, ez? Urte danien ziar zeure bizitzako zati bat eurei eskainketia, ez? Bai, azkenean holako konpromiso hartzeko biozu ez bakarrik disponibilitatea gogabe bai, baina nahiko guztua egin du zehozea, eta ulertu bide azkenean oihuak ez dako hilaga jai egunik, eta baina guztua egin du zehozea. Azkenean, nahiz eta 300 eguneko lan bat izan, zenbaten artian banaketan dozu, lan hori? Normalean, gu 3 ganaiarrak ibiltzen gara gauzak egiten, baina esan beharra da gurasok eta amamak batez be, eskuartze handixako hila bai. Baina, esan gurot, lehen komentu duzun hori, baserritxan injarre galtze hori komentaiten da, edo bada gaur egun jorraketan den gai bat, baina zeuek basabitzai, ez? Gaztion injar hori egarten baserria. Bai, gu hasi gara zeuzetan, baietik azten da ez azkenean, baina baldu nahiken du, eta momentuz guztua gabitz. Azkenean herri mailan be jentiak hori eso eskerrona erakutzi dozku, eta guztua gabitz horrekin. Oso ondo, Maider, gaizki paitzain ez pasatu bintzat, oihuei bizitan fango gara, eta kontauko zu apurtxoa gehiago, zeiken dozuen erikin, eta etxe fango gara arutza, bai. Maider, hemen gauz, oiotatik gertu, ez izan bestaldian, baina gertu eta ikusten du hemen dabitzela eurabe janaixatik burrukan esan leke. Ez dakit, zer da eura jaten da baina, zertaz elikaketan dian oihuak? Normalian ohizikoa emuten du, hori itxeagunero, eta onja hortuan ez daku hainbeste berdura, baina normalian berdura sobrak edo selgia edo kalabasa bat edo bestea botatzen du eurak jateko. Pentsaien dut eurak arrautzak jarri arte eta hostien be bai, baina jarri arte be lan bat egongo dela, zer da zu egiten duzuena prozesu ordanien ziar? Goizean goiz inbidana da lehenengo jatira fan, dana ondo dauen behitu, jana dako ez ziurtatu, ez badako jana emunta gura be jarri, gobernau,
Eta hori, gero euran arrautzak iteko lekuak eta garbitu, zedan egoten da zikinuta. Eta hori, gero egiten dago aukeria kanpora urteteko, gure baina sartzeko, eta gero arrautzak iten dago. Eta arrautzak ino ostean, arrautzak batu inbidia, banan garbitu, zailkatu, eta gero kartoizko kajatan sartzen du bai. Ez dela momentu baten hileko lana, denporatxoa... Ez, eta horretaz gain gero bai dana, kaja danak antolatu biozu, zapaturako, merkadorako eukiteko, eta eskaila matu baldin badaue preste eukiteko, ez, azkenean. Bueno, hemen dagotzu, ez, kaja horretako bat, irakutzi jartituen arrautza eder honeik, ez dakit, ze egiten duzuen arrautza honeik, esan duzu merkadore dutzen duzu, baina horretaz gain... Bai, hori saldu egiten du eta bestela autokonsumunako bera egiten du etxean gure eguneko erabilerako. Zenbatien behin jartzen daue arrautzak, asteroko kontu da, astero batzen duzue? Egunero. Egunero batzen duzue, eta kopuru aldetik bari egiten daue? Bai, azkenean lehen esan dutena ez, oihuak ekarten duenean tarda egiten daue 3-4 hilabete arrautzak arte, eta ero zaharrak dian haue urte betera arrautzak egiten xabe orduan, hori kontra hartuta eta gero gaina sasoian arabera temperaturiak hori faktoriarrek asko esaten dau, oihuak gehiago edo gutxi jartzen dauen, hori ez, temperaturia hotzik ema gutxi jartzen daue eta bai, hori... Oso aldakorra, ez dakitzu, astian ez dakitzu zenbat arrautza jasoko duzuen, hau duana jakina ez dakit aurrerantzian zein jan dakotuen asmo, hola jarraiketako asmoa gotuen, oio gehiago sartuko zuen, gutxu, ez dakit, kontegu sofurtxo bat. Bueno, ingoz... Ez dakigu ikusiko egin, baina oso gustora bit, esan biharra dau herriko jendeatik oso eskerrona eta oso erantzun hona jaso duten gabitzela, eta horrek azkenean aurrera jarraketako motivazio hori da duten osko ez. Eta hoxe, ikusiko herrin aurrera hau. Genteri guztain xako ez? Etxaburu baserriko oioa jartetuen arrautzak? Bai, lehen zagonten azkenean gure helburua ez da alik eta oio gehixen jartia. Hoxe, alik eta ondoen bizi eta hoxe, bai. Oso ondo Maider, eskerrik asko erakustiarren. Hemen ikusten duen taldetxo hau eta beste barik, mila esker. Zueri.